Bueno, hemen gaude berriro ere, epokizunaren beste saio batean, zerogarren saioa entzunez badezu entzun, han azaltzen da zehatzago zertan ari garen, eta etorkizun espekulatibo hauen lanketan nola ari garen, jolasten, baina gaur ere hemen gaude Xabier Landabidea, kaixo Xabi. Kaixo, gunon, Gorka. Eta Anea Barrategi. Kaixo, Eta, laburbiluko dugu apur bat, kontestu txiki bat emateko, zertan edo nola jardungo garen, oraingoan elikadurari buruzko saioa egingo dugu, saio espekulatibo bat, baina, laburtu apur bat datorren etorkizun horiek. Bai, aurrekoan komentatu genuen, ezta? Baina, apur bat laburbiltzearren, jin deitorren lau arketipoetan oinarritutako etorkizuneko agertokien metoda erabiliko dugu. Jin deitorrek lau etorkizun mota edo planteatzen ditu espekulatzerako orduan, normalean proiektatzen ditugun etorkizun motetan oinarritutako lau arketipo sortu dituzte, eta, horren arabera ingo dugu gaur apur bat espekulazioa. Bata da jarraikortasuna, bestea eraldaketa, hirugarrena disiplina eta azkenik kolapsoa. Orduan, betaurreko jantziko ditugu eta saiatuko gara gai berdina lantzen, baina betaurreko ezberdinak erabilita. Eta entzuleak igarriko duena da, batean begirada guzti zaldatuko zaigula. Eta begira, esplizitoki izango dugu, baina da betaurrekoak jantzi eta erantziliko gara saio honetan zehar. Aleginduko gara behintzat. Orduan, hori baino lehen, apur bat, eta gaiari lotutako sarrera txo bat egingo dugu. Alde batetik, burujabetzaren perspektibatik, nolabait, elikaduraren bizio interesgarri bat plazaratuko dugu, eta bestetik, hanek egingo dugu olako, joeren eta estenatoki horren irakurketa txiki bat, gu denak pixkat gehiago kokatzeko. Eta gero hasiko gara joku horretan, lau estenatoki horien artean saltoka bata bestera, bai? Orduan, elikadura burujabetzaren perspektibari dagokionez, oso interesgarria, bizio interesgarri bat plazaratzeko asmoz edo, globalizazio neoliberalak aurrez azaldutako gatazka eta tentsioekin batera nekazaritzan eta elikaduran eredu alternatibo baten paradigma hasi zen planteatzen via campesina 80ko hamarkadan. Eta beren proposamena da bai nekazaritza, beltzaintza eta ingurumenarekin eta lurrarekin harremana zeukaten aferetan proposatzea eredu berri bat. Eta eredu berri horri elikadura burujabetza deitu zioten. Hainbat simposio eta bilkura egin ostean, eta bertsio berritu dute, baina, ekarri dudan definizioa da pixka bat laburbiltzen duena, paragrafo batean, eta horregatik irakurriko dut, zer den elikadura burujabetza, eta perspektiba interesgarri bezala, mai gainean jartzeko beste karta baten modu. Zer da elikadura burujabetza, Gorka? Galdera horren aurrean, galdera interesgarri horren aurrean, hau litzateke erantzuna. Pertsonen, herrialdeen eta estatuen batasunek beraien nekazaritza eta elikadura politika definitzeko duten eskubidea da, nekazaritza lehengaiak atzerriko herrialdeei transferitu gabe, elikadura burujabetzak elikagaien produkzio eta kontsumo antolatzen ditu. Bertako komunitateen beharren arabera, bertako kontsumorako ekoizpenari lehentasuna emanez, elikadura burujabetzak, nekazaritza eta beltzain ekoizpena babestu eta erregulatzeko eskubidea barne hartzen ditu. Eta etxeko merkatua, nekazaritza soberakinien, sarreratik eta beste herrialdeetako kostu baxuko importazioetatik babesteko eskubidea ere. Lurri gabeko pertsonak, baserritarrak eta nekazari txikiek, ura eta hazien eskuragarritasuna izan behar dute, baita ekoizpen baliabide zerbitzu publikoetara ere. Elikadura burujabetza eta iraunkortasuna lehentasuna handiagoa dute merkatu politikak baino. Eta gainera, kulturalki ere, barne biltzen du, niri gustatzen definizio honek, zen kulturalki ere gehitzen dio dimensio kulturala elikaduraren perspektibari. Eta orduan, errealitate ezberdinen barnean, elikadura bakoitz, behar, denok dakagun behar hori asetzeko, politikak gertukoak, eta aipatu dien zeapean egiteko proposamena. Hori da lehenik, eta orain, Ane, egiguzu irakurketa maravilloso. Nondik hasiko gara? Dena. Ez, irakurketa baino nahiago nik esan denuen, elikadura burujabetzan gatzean pila bat kontzeptu ipatu dituzu, ikutzen ditu gauza asko. Elikadurari buruz hitz egingo dugu, baina, gauza pila bat daude ondoan eta barruan,
Arkatu, urrundu genaiz mikrotik. Bueno, orduan, botako dugu lehenengo estenatokia. Subirautza izango litzateke, nolabait, bueno, gustoko dugun ideia bat, ez? Horrantzara nahi dugu gerturatu, baina etorkizuna ez da existitzen, eta prestatuta egon behar gara, edo zertarako. Ningo dugun ariketa izango da, elikaduraren afera hartu, gai hori hartu, eta proiektatuko dugu. Hori da. Aukeratu beharko balitz, hau litzateke lehenengo estenatokia. Jarraikortasuna. Jarraikortasuna, Vale, jarraikortasuna. 2050 urtean, elikaduraren ekoizpena eskala globalean jarruten duten 4 konpainia handien esku dago. Nekazaritza ekoizpenaren eredu estentziboa, eredu nagusia da eta iaia bakarra. Hala eta guztiz ere, ekoizpen sistema berriak ezarri dira planetako eremu geografiko guztietan produktuen aniztasuna bermatzeko. Kilometro zero berria deitzen zaio honi. Hau da, greenwashing moduko bat, baina kilometro zero berria, bai? Kilometro 2.0 esango dut. Hori da, kilometro 2.0. Ondorioz, elikagaia garraiatzeko beharra zeharo murriztu egin da, aurreko hamarkadetan kontinente batetik bestera bidaiatzen zuten tomaten eredu horretatik aldenduz. Monokultibotik politeknokultibora pasatu den eredua da nagusi. Aurrerapen teknologikoi esker, edonon hasi daitezke mota guztietako elikagaiak eta ia edozein baldintza klimatikotan, bale? Nekazaritza ustiategiak, lurralde eremu zabalak eta industrializatuak dira, eta automatizatutako ustiak eta aldizkako eskulan merkearekin kombinatzen dute. Batez ere automatizatuta dago, baina noizean behin eskulana behar da, eta da hori aldi baterako eskulan merkea, bai? Arrainaren eta animali haragiaren kontsumoa izugarri jaitsi denez, landare proteinaren ekoizpena benetako boom bat bizitzen ari da. Produktuen prezioak etengabe aldatzen ari dira, eta gero eta ezegonkortasun handiago dago merkatuan. Produktuen kalitatea ere oso baritate handia dago. Kalitate basuko, azkarrazitako eta genetikoki eralatutako barazketa fruta merkeagoetatik hasi eta luzuzko butik produktuetaraino. Izan ere fruta eta barazkien aldaera berri batzuek zenbait gaixotasun prebenitzea eta tratatzea ahalbidetzen duten medikamentuak dauzkate txertatuta bere baitan. Orduan badago hor, ikastolako berrikuntza be bai, jateko luxuzko produktu horiek dira aldi berean ere botikak, baina gero badago beste bat dana, hori, genetikoki eralatutakoa eta atxolon produzitutakoa. Bai. Ni sinestu dut. Bai. Jarraikortasunak hori dauka, ez? Azkenean badala gaur ereduaren proiekzio bat, estrapolazio bat, eta ez, gauzaietan sakontzea nola bait. Bai, sakondu eta eramaten du ekstremora, baina ez da ekstremo sinesgarri bat, eske bai. Osea, aguantatzen baldin badu energia zitza ingo dugu atorren saio, baina aguantatzen baldin badu eskemak nik uste dut de cabeza goazela honetara. Ni jointzat hori iruditu zait, Hor, pentsatu behar dugu, orain, jarraikortasunetik irakurrita errezagoa da, ez? Baina, imaginatu ditzakegu tomate hidroponikoak bezala beste mila gauza, eta fabrikak, janari fabrika vertikalak, adibidez, bai? Nun ordenatu daiteke edo egin daiteke nekazaritza robotak kudeatu ziaia, eta argi naturala ez dagoen tokietan argi artifiziala energia balego, karo. Jarraikotasunaren arkuan bai, ez? Bai. Energia hongo litzateke. Bai, edo adibidez Txinan proposatzen duten energia solarra erabiliz, hartu itsasoan eta piscifaktoria erraldoiak sortu, tapatu energia solarreko panelekin, eta azitegiak azpian, arraian azitegiak, baina energia berriztagarriz osatu da, izan daiteke. Bai, claro, esnatoki honetan ere bai, naiz eta jarraikortasuna eta ez, kapitalismoa, linealtasunaren arkuan egon, badago nola baiteko elikadura buru jabetza, ez? Beteko lirateke zenbait baldintza, ez? Zenbait baldintza bai. Garraiorako berrik esaren egongo, leku bakoitzan produzitzen da beharrezkoa dena. Ahora, zenolako produkzio ereduaren baitan, behintzat baldintzetako bat, ez? Elikadura buru jabetzarena, beteko litzateke. Bueno, a ver, baina, bueno, dana edo esebez, ez? Elikadura buru jabetzarena. Homogeneizazio prozesu bat denen einean, kulturalki bakoitzak, bere jabeitza, jakintza horiek, eta diversidade hori ez du jasotzen. Zen lau enpresa handien, esan duzu, ez? Lau enpresa handien esku dago
hau guztia eta bera segurazki homogenizazio prozesu batean murgilduta gaude. Edo hori baina gero gongo lirateke branding lokalak edo lokalizazioak adibidez, hortu vertikalak nik imaginatzen dut baserri horratzak izango liratekela, eta Bilbon egongo lirateke olako dorre erraldoi batzuk totalmente green izango liratekena. Ja, zenlakoak izango ziren hiriak, horrelako fabrikak egongo balira, esan dugu industrializatutako elikagaien produkzio horrek, kristolako eremuak hartzen dituela, nolakoak izango lirateke hiriak eta hirien inguruak, periferiak adibidez. Txorierriko korredorea, nolakoa izango litzateke. Dana horrelako fabriketaz beteta, baina tipo rascacielos. Gorla imaginatzen dut, ez? Azkenean guzti hori jana produzitzeko, ez? Elikagai guzti horre produzitzeko beharko litzateke. Ez baitugu kanpotik ekartzen, ez? Hasi beharko litzateke pilo bat, sektore hori eta produkzioa. Orduan, nik ikusten dut hor eroski bebai banaketa prozesuan sartuta. Ez que hidroponikoarekin egiten ari dena eta medikamendu lotutako industriaren garapenean, adibidez, eraldaketa genetikoa orain ez dago hain, txertatua dago, batean, baina hasiko litzateke medikuntzarekin nolabait lotzen, baina ez aziei lotuta, azi horren kontrola baizik eta baita ere lehen landaretako gaitzak sendatzeko erabiltzen bazan orain, ez pertsonen gaitzak sendatzeko landaren bitartez. Minbiziaren kontrako patata arabarrak edo lako ozak, ez? Ordaintzen duzu 140 gehiago, baina badakizu... Edo diabetikoentzako ez dakizunolako frutak, adibidez, ez? Bai, ostras. Eta ordaindu eskero, daukazu hor premium barazki batzuk. Ez, ukin dut dolako revelazio bat, eta igual ari gara ideia botatzen horra kanpora, eta dago norbait Bilboko udaletxean apunteak hartzen, eta gu ari gara provokatzen, hau guztia gertatzea. Hori da jokoa. Ez gea posizio moral batetik ari, orduan... Ez da, nire interesgarria egiten zai, jarraikortasun honetan zein izan daitezke disidentziak ere pentsatzea. Bai, egongo da kontrakulturaren bat edo kontramugimenduren bat, ez? Bai, adibidez, egoera horrelako bat pentsatzeko, eta benetan hau balima da aurrekoan La chica mekanika edo Wind Up Girl da zientzia fikziozko novela bat. Hola, teatzen bazaizkigu lako, ez ez dakit artikuluak edo liburuak edo filmak botako ditugu igual dagokion alba da dagokion etorkizun ustezko datorrikoan, ez? Baina hor adibidez era honetako egoera batean Agrigen deitzen den konpainia badago eta ja, eraldaketa genetikoa eraman da gizakietara ere bai. Baina bada neska bat eta neskaren aia da izena ematen dio novelari, baina ez da interesgarriagoa da kontekstua eta nola, eta ze arazo eta ze reakzio sortzen diren horren inguruan. Eta, adibidez, hau pentsatzeko baliagarria den gauza bat iruditzen zait. Ez, niri igual, jarrikortasunaren eredu honen baitan nik bai ikusten dut, ez dakit, eta zuzenduko didazu, baina nik uste dut heldu garela puntu batetara, eta nik uste dut, han irakurri duzun testuan agertzen dela oso garbi, ingurua eraldatzen ari garela, ez da, eta naturarekin ere, nolabait naturaren funtzionamendua eraldatzeko gai izango garela politeknokultibo horretan, ez? Horra nik imaginatzen dut, resistentziak eta disidentziak izango liratekela, nolabait natural batetarako itzulera baten aldarrikapena. Baina neurri batean, ez dakit 2050erako, baina ja imposiblea izango da. Ze ja natura guztiz eraldatuta izango dugu, eta orduan ezin duko duzu, ez da letxuga bat landatu, ez badago, ez dakit guztiz teknologizatutako inguru batean, ez da? Horda, oso naiz eta jarraikortasuna izan, oso distopiko iruditzen zaidan zera bada, ez? Aportuko dugu natura, neurri batean, puntu batetik aurrera, ez? Zer iruditzen zaizue horre? Bai, distopikoa ematen du, agian, kontra mugimenduak etorri daitezke gehiago hortik, ez? Naturara eta naturarekiko harreman hori sendotzeari begira, baina bai, imaginatu badagoela horrelako mugimendu kontrakultural bat nekazaritzara, ez dakit, nekazaritzarekin edo agronekazaritzarekin lotutako aldarria edo egiten duena, ez? Non landatuko ditu letzuga horiek mendi puntetan, ez? Euskal Herrian baiara guztiak badaude hartuta industriarekin, gainera garatu behar baldin bada horrelako industria eta pabelloiak ezak zer geratuko da libre, ez dago lurrik, ez? Orduan nik imaginatzen ditut hor,
pinuen artean, eta eukaliptuen artean, ia klandestinoki, letxuga eta piperrak landatzen, hori, lur, ziku eta pobre batetan, ez dakit, horrelako zerbait imaginatzen, nahiko distopikoa, baina... Eta gainera, seguramente, autokontsumora bideratuta, seguramente autokontsumora, merkatura sartzeko beharko dituzu ez dakizen bat sertifikazio, seguramente... Gaur egun ja existitzen direnak, eta areagotuko liratekenak, ez? Neri ere okurritzen zai beste lerro bat, hacker agronomoena, eta... Hidroponia orbitalako, Era bateo bestea, aliantza bat, ez? Horrelako sektore eta teknologian dabilen jendearekin, edozein oztoporen aurrean, adibidez, John Deere traktoreak, softwarea hackeatzen duten agrikultoreak, ez? Eta horiek, bere, lanabesak, eskenean ere borroka bat izango delako, lanabesak eskuratzearen borroka. Eta teknologia, balimada, onerako eta elikagai osasungarri eta burujabetzaren perspektiban eraikitzeko ere erabili daitezke, traktore bat, edo rotatore bat, edo, bueno, hor adibidez, badira proiektuak, inkluso, ez, bizitzarako beharrezkoa diren 50 tresnak, software eta hardware librean landutako ekimenak, ez? Olako aliantzak ere etortzen zaizkit, ez dakit zen olako arrakasta izango duten, baina seguru agertu daitezkela olako aliantzak. Disidentzien barnean, Bai. Edo batzuk igual emango dute, 8 ordu, bere laneko 8 orduak lanean palos malos, eta gero, bai, horrelakoak egunero. Zeran zen mito hau, egunez, las mil una noche zen, egunez egiten zuena Josi Jersea eta gauez desegin, horrelako zerbait, ez? Oso metafora ona, bai. Pasako gora? Venga, hurrengora. Kolapsoa. 2050 urtean, fruta eta barazki espezien aniztasuna izugarri murriztu da. Eta jada ezinezkoa da espezie gehienak baldintza normaletan, hau da, naturaletan, kakotzen artean, ekoiztea. Era berean, munduko biztanleria globalak beherakada nabarmena bizi izan du. Biztanleriaren piramidea behin betiko alderantzizkatu da, eta 21. mendearen hasieran joera horretatik ihes egiten zuten munduko eskualdetan ere, alderantzizkatu da. Ez dago baliabide nahikori guztiontzat, kolapsoa gertatu da. Elikagaia eta nekazaritzako eta albentzantzako enpresa handiak gainbeheran eta krisi sakonean daude. Hasieran hornidurakateko krisiagatik izan zen, ostean gasolinan eta elektrizitatean oinarritutako garraioen krisiaren ondorioz. Ez dute jakin testuingurura egokitzen, eta erabateko desgobernantzatik eta kaosetik jarduten dute. Pertsonek indarrez, dieta, energia kontsumoa eta janariarekin duten harremana aldatu dituzte. Horrek, oraindik ezagutzen ez diren ondorioak izango ditu. Lehen elikaduraren industriarako ziren espazioak askatu dira eta orain okupatzen dira. Hainbat helburuetarako eta interes ezberdinetarako. Tatxan, hau bai dala distopikoa, ez? Kolapsoa da. Maten du hor daude aldaketarako hasi batzuk horra maieran, baina orokorrean... panorama da, kaosa, desgobernantza, testuingurura ez egokitzeko gaitasun horretan, ez? Hori iruditu zaite interesgarrena eta, iruditu zaite oso... ematen digula helduleko handia. Ez dute jakin testuingurura egokitzen, ez da? Claro, nik uste dut hori gertatuko dela. Gertatu zutekeen, bai. Aldatzen diren neurrian egoerak eta... Claro. Bai, aldaketa bortitzak eta askarrak ematen baldin badira, agian ez dugu izango, ez? Egokitzeko gaitasun hori, eta, batzutan horrelako sintomak ere ikusi izan ditugu azken aldian, ez? Bai, ni hori zaten egin duan. Hornidurakateko krisia gaitik adibidez, ez? Hor ikusi izan da, ostras, eske kapitalismoa eta ere ez dago prestatuta horri erantzuteko, norbaitek badaki zelan egingo diogun aurre honen, ez dakit, ni los malos, no sabes? Bai, se suposatzen zen supermegazkarrak zirela eta oso baldin baduka kapitalismo global honek da moldatzeko eta berrimentatzeko gaitasuna. Eta gero ikusten duzu, behar bada esain beste, ez da? Hor, batzutan gertatzen egunan, nire ustez ere, kolapsoa ikusten dugula momento eskatologiko bat ezela. Gertatzen da, bum! Eta berez, kolapso bat, gauza bestera bateko bat ere izan daiteke. Prozesu bat izan alda, ez? Bai, ikusi ditzazkegu printzak eta momentu batean egon daiteke horlako bum bat, baina normalean kolapso bat izaten da pausatua eta denboran. Inkluso bizitzen ari zarenean, konturatzen ez zaren gauza horitako bat. Zer esaten ari zara, kolapsoaren hasieran gaudela?
Gorka? Etorkizunean gaude, orain, ez iritsi da, de hecho, orduan. Hor, nik uste, arrakasta litzateke, hor komunidadea, aipatu dituzun komunidade horiek, jakingo balute, komunidadeak eraikitzen eta balore honetan eraikitzen, hor litzateke aukera bakarretako bat. Zen, egongo dira, individualizaziorako eta bakoitza bere bizitza, bilatzeko estrategiak. Eta segurazki egongo dira estrategia komunitarioak hor pilpilean, ze azkenean izan baldin bada prozesu bat, onaino heldu baldin bagara purka, eta baldin badago desgobernantza bat, poterean dien partetik, segurazki jendeak bere burua antolatzen ari dela horreri erantzuteko, eta elikagaiak eskuratzeko, eta agian behar horiek asetzeari begira, sortu diren aliantza horiek igual sortu dezakete beste eredu bat, beste gauza batzuetarako be, bai. Igual ari dira antolatzen autodefentsarako. Eta autodefentsa... Biziraupenerako. Bizirauteko, baina besteen kontra. Gauza da bizirautea eta egiturak eta horren egongo lirateke, apropiatzen fabrika horiek, hackerrak egongo lirateke hortan laguntzen, nekazarien... Tipo MST, hori da. Autoformazio saioak nekazari izateko denok, eta horrelako gauzak, eta beste batzuk aldiz, itxiturak, esiak... Beldurra, daukada una purra, ez du konpartitu nahi, ez? Incluso egintzan ere ikusten dut horrelako impactu bat izan zitekela, ez? Como etxeak como esiekin, eta, ez? Seguridadea ordainduta, eta kontrolatzen sarrerak, eta... Ni Pirineoan adibidez, segurazki miliziak egingo nituzke Pirineoa osoa salbatzeko, eta Pirineoa salbu legoke. Bueno, defendagarri ikusten dut. Sakana ezin da defendatu, ez dakit, edo Nafarroa hegoaldea, adibidez, eske muga oso handia da, ez dakit, hor... igual gerta daiteko lako gerra zibil moduko bat, eta ez? Hombre, kolapsoa beti torten da askotan, ez? Violentzia eta estanda horiekin... Eta estandarteak lirateke alkatxofak... Eta... Ez di, oso sugerente ditu zait, fruta eta barazki espezieen anistasuna izugarri murriztu da. Horrek ematen du oso zifi, baina hori badakigu giza impacto bat dela, bioanistasuna gure eragin zuzenagaitik asko jetxi da. Horrekoan, atzo uste hori irakurtzen nuela artikulo bat, Ebro ibaiaren inguruan, Alfredo Ollero irakasle batek editzen zuena, eta planteatzen zuen, zen apur bat, ibaiak garbitzearen ideiaren kontra, golden kontuan eta bar. Garbitzearen kontra? Bai, esaten zuen hori mito bat zela, eta politikariek sarretan esaten dutela, garbituko dugu, ez dakizer, eta berez, ditugun ebidentzia zientifiko guztiek horren aurka esaten dutela, eta gustatu zitzaidan asko bera planteatzen zuela Ebro, zela azpiegitura teknologiko, bioteknologiko bat geneukana, kriston lana egiten duena, kriston infrastruktura dinamiko bat, ikaragarrizko impactua daukana, eta itzelesko lana, guk egin beharko bagenu lako infrastruktura bat, dedikatu beharko ginateke 2 mende planeta osoa, eta dedikatu beharko genioken energia, hori egingo luen lan hori sedimentazio, eta egiten dituen gauza guztiak egiteko, eta orduan esaten zuen, ez dugu ulertzen, jendeak ez du ulertzen, eta politikariek ez dute ulertzen, zer daukagun hemen, eta kolapsoren eszenarioak gustatu zait nola hasten den, esan eske apurtu dugu naturaren funtzionamendua, eta orduan ja eskazia erabateko egoera batetara goaz, eta eske Ebrorenak eta Goldenak gogoratu dit hor gaudela. Gaude momentu batean, kristoren gaitasuna daukaguna gauzak egiteko, baina dedikatzen gara adibidez, erreka garbitzera, pentsatuz... Edo dragatzera. Edo batzutan bideratzea, gaizki bideratzea, horrek emango lituzken onura guztiak alboratuz, ez? Nilo ibaiarena da mitikoa, baina edozein ibairekin gertatzen dena, bai? Hori da. Ez, eta orduan zentzu horretan, kolapsoarena ere sinesgarria egiten zait, jarraikortasuna ere sinesgarria egin zaiden bezala, kolapsoarena, ematen, daude zantzuak esateko, igual, bai. Eta testuinguru honetan frutak eta barazkiak ez ditugu, baldintza naturaletan ekoitzi, baina baita biztanlearen piramida super zaharkituta dago, ez? Ez ditugu, egon gara igual imaginatzen, jende gaztea, ez? Hor, en plan, baina igual ez dago gazterik, ja, apenas. Zaharkituta egon golitzak. Bueno, hori kolapso mailaren arabera kontrakoa izan daiteke. Kolapsoa oso potentea balitz, ez? Bai. Lehenengo badago momentu bat de pillaje. Dagoen guztiarena, ez? Egon golitzateke, ez? Hortarako daude, aipatuko ez ditugun milaka seri. Bai, el kolapso hori frantsesa aipatu behar nuen. Milaka seri. Eta hori, baina gero, eta hori luzatzen bada, piramide demografikoa, jendea nagusia hilikoa. Ezingo dute iraun, claro.
Eta... Orduan biztanleria txikituko zen pilo bat. Ez dakigu, nik ez dakit olako mundu batean zer. Ja, ez badago baliabiderik. Baliabide minimoak eskuratzeko zailtasuna baldin badaude eta jendartea oso zaharkituta badago, orduan horre ongo litzateke, izurriteak ongo ziren, edo jendea gaixotuko zan, edo, ongo litzateke berakada bat, biztanleriarena. Umeak produzitzen diot, Julego Bai. ikotxeagari. Eta reproduzitzen jarraituko genuke, hori ere. Claro, sekrestoen inbertsioa da, ez? Osa, azkenean... Kalkulatuta dago, komunitatera ume bat ekartzeak, suposatzen duen, esfortzua, zaintza beharrak, eta, hor, intragarria da. Baina beste lailingo gara, orduan, topinta mal. Igual hor beste oreka bat ere lortu daiteke, ez? Osea, azkenean ez dakit zer bateraino ari garen ume larregi izaten ere bai, ez? Mundu mailan, ez dakit, galdetzen dut, Maltusianismora goaz zutenean, orduan, momento disciplinario bat jarriko du mai gainean, disiplina. Vale. 2050. Klima aldaketaren ondorioei egokitzeko helburuarekin, ekosistemen ondatzea, refusiatu klimatikoak, pobrezia eta kaltegarritasun areagotzea, polarizazioa eta gatazka politiko-sozialak batez ere, goitik beherako nazioarteko regulazio gogorrak martxan jarri dira. Politika zentralista hauek sistema eta bizitzaren aspektu guztietan eragina izateko asmoarekin jaio ziren. Guztia antolatzeko master plan moduko bat dira. Produktuen ekoizpenaren banaketa, zer ekoitzi non arautzen dute, hirien herrien tamaina eta izaera definitzen dute, pertsonen arteko harremanak, hau da bizitokien izaera eta tamaina, familia egitura, jaiotza kopuruak eta abar, zehazten dituzte. Guzti honen kudeaketa eta jarraipena egiteko erakundeak sortu dira. Erregulazioi esker, ingurunean eragindako kaltea zeharo murriztu egin da, eta aurreko mundu ordenak eragindako perbertzio asko gainditzetik hurbilago gaudela dirudi. Iparraldearen eta hegoaldearen arteko desoreka, pobrezia eta muturriko gozea eta abar. Elikadurari lotutako ekoizpenaren erregulazio zentralistak ordea bestelako ondorioak ekarri ditu. Bertoko kulturaren galera, bizimoduen estandarizazioa eta paisaiaren homogenizazioa ematen ari dira. Gero eta aniztasun gutxiago dago mundu mailan, zentzu guztietan. Lurralde bakoitzaren berezko izaera galdu da eta gero eta berdinagoak gara gure artean. Testuinguru honetan, maila lokaleko kultura eta ondarea berreskuratzearen aldeko ahotsak eta mugimenduak indartzen ari dira. Berpizkunde honen izaera ez da erromantikoa eta... Izaera ez da erromantikoa eta ez... Ez dago iraganaren bukalizazioan oinarrituta, bai. Ez dago iraganaren bukalizazioan oinarrituta. Mugimendu aitzitik, mugimendu autonomoa eta radikalak dira, eta tokian tokikoa ulertzeko eta indartzeko modu berri bat planteatzen dute. Ordena globala suprarautuaren tiraniaren aurrean. Baina, tema. Ez, aurreko homogenizazioa hemen ja... bestean ere homogenizazio bat ematen zen, baina merkatu homogenizazio bat, ez? Jarraikortasunaren baitan, merkatua da instituzio nagusiena, eta badirudi gustatzen zegula, esan Starbucksak eta McDonald'sak, hau da, efekto turista, ez zoazenean kanpan, eta ez dakizunean ojo, azkenean zenek ez da sartu. Bai, hor High Street horretan, denda guztia bera berdina, Bilbo, Barcelona, Viena... Ez dut sekulo lertu nola funtzionatzen duen horrek egia da, segurtasuna imaginatzen dut. Segurtasuna imaginatzen duzu mierda horretan, Bai, mierda horretan, hori da. Baina, gustatzen zaio jende bati, eta gaina marka... Eskubide mailan, ez, denda horietan, ematen dut. Da tristura bat, ez, eta baina hori errealitate bada, ez, behintzat nire kasuan noizbait egin dut, orain ja ez, baina egin izan dut gauza bada. Baina hori merkatua bali bada, kasu honetan badirudi ez, botereak direla estatuek, edo, baina erakunde batzuk sortu dira hor, efektiboak direnak, dirudi behintzat arazo konpontzeko, ez, eta interesgarria dirudi zen eztabaida, ez, hor libre albedrio edo dibertsitatearen zea hori galtzen dugu, baina irabazten dugu bali berean, ez, ziurgabetasuna minimizatzea nolabait esateko. Claro, zer edu honetan, supergobernu hori eraginkorra da. Osa, ez da, izan liteke ustela, izan liteke, baina kasu honetan, problema ez da ustela dela, problema da oso eraginkorra dela. Bai, horren eraginkorra da, hori homogenizazioa sortzen ari dela, ez? Baina, pobrezia txikitu da, inguruneari egiten diogun kaltea ere murriztu dugu pilo bat, orduan, ez dakit, horbe bai,
Betiko kontua, ez? Nola bermatzen duzu goitik berakoa eta betik gorakoa, ez? Top down eta bottom up hori, ez? Non elkartzen dira. Zelan izan ditzazkezu parametro batzuk goitik bera atosenak, baina beti ere anistasuna, kultura anistasuna, pertsonen eskubide eta desio individualak bai, hor zelan eduki ezakete toki bat, ez? Ni beti galetzen dio kaso honetan nire buruari, zenolakoak izango dira tabernako konversazioak. Zeri buruz eztabaidatuko genuke egoera batean. Ez, tabernak 2027an itxi ziren alkoholaren aurkako pogroman dira. Hori da, zer gertatuko litzateke puntu honetara heltzeko? Osa, bidean ere zer gertatu da, ez? Hor badaude erakunde batzu sortu direnak eta master plan bat dago, baina nola heldu gara horraino? Nola heldu gara horraino. Interesgarria. Baina, gaur egun ere tabernak ez, zentzuak- imaginatu dagoela beste egituran aurkitu zaitezke jendearekin, eta hitz egiteko aukera kasu edo runninga egiten duzun bitartean, derrigorrezko runninga egiten duzun bitartean, zen 30 minutu behintzat ibili bartzera egunero. Bai, hori da, behartuta zaude, Bai, ez? baina gero badaude ez dakit spinning leku, gimnasio edo ez dakit piztinak, zen olako konversazioak izango dituz, zeri buruz? Nik uste dut oso disciplinarioak eta oso kompetitiboak. Nik imaginatzen dute egoera hau oso runner egoera, denok runner, oza, denok metrika pila bat, norbere produktibitatea hobi asko, baina hobi produktiboak, eta kompetitibitate, nolabait, kompetitibitate sozialista bat imaginatu nezake. Ez? Ja. Zer egin duzu zuk aste honetan ane? Nik honetan kontribuitu dut, eta zuk, nik aste Zema honetan... puntu atera dituzu, ez? Olako zerbait imaginatu nezake, ez? Bai, izialdia beharrean estrasko larrak, ez? Apur bat. Etengabeko etxerako lanen etxeko gizarte lanak. bat. Baina oso interiorizatuta, ezta? Igual kontsumoaren gizartetik eramanda pizka bat beste... Bai, baina igual da hori kontsumoa, baina da como etengabeko hobekuntzaren ideia hori, ez? Como zelan gizartea bai, etengabe hobetu daiteken, oso teknokratikoa ere bai ikuspuntua, ez? Hau eta egiten baldin badugu, modu honetara, hobetuko dugu... Modu konfuziano batean gidatutako gizarte bat, ez? Oreka on komuna, ez? Gauza guztien gainetik, baina Plazer gitzi, ez? Edo plazerra baina oso bideratua, ezta? Ja. Eta disidentziak zer lirateke Hemen orduan? dago berpizkunde bat, baina hori ez da erromantikoa, ez da identitate romantikoa eta bukoliko horretan oinarritutako zerbait. Dira mugimendu autonomo. Bai. Eta marko horren kontra borrokatuko lukete? Zeren kontra? Efizientziaren kontra? Ondo bizitzaren kontra? Zeren interesgarria da? Ja. Nik uste dut autoritatea kontestatuko luketela, ezta? Autoridadea baina, autoridadea okerrago bizitzeko? Neoanarkismo bat ikusten dut. Halako zerbait igual, ezta? Bai, orduan igual taoismotik gertuko. Bueno. Karo, eske beti izan da, eta gainera da, filosofia bat, mundu agrotik datorrena. Bai. Eta igual izan daiteke, ez dut esango bakarrenetakoa ez da, baina bai dala, igual konfuzianismoaren kontrapesoa nolabaitekoa izan da, orduan, balima da, hola bota dugu, igual, hori, ez dakit, taoismotik gertuko zerbait, ez? Ez dakit, baina, karo, borrokatu beharko luke eta demostratu beharko luke bera ere, markoa apurtuta, ez dakit efikaziaren markoa edo zer den, baina ondo egin beharko luken. Nik uste dut eredua baldin bada, benetan autoritate global hipereraginkor baten aurrean non benetan emaitzak lortzen dituen, kontrako mugimendua errespetu guztiarekin irrazionala izango litzatekeela. Irrazionala. Izango litzateke ez luke planteatuko horizonte hobeago bat, izango litzateke erretzazoko... Oraina eta ez, orainare bagira... Ukatzen dugu mundu gobernuaren... Plangintza bera, plangintzaren ideia ukatzen dugu. Bai, zapur bat gurpilan palanka bat jarri. Eta ez da, esateko eske beste bide bat hartu behar dugu, ez gurpila gelditu egin behar da. Horako zerbait. Orduan, bai, hori bando alditzateke egongo dira disidentzia autonomo gehiago, zen variedade bat egongo bada, imaginatu dezakezu baten bat gehiago. Osa, familia familia asko egongo dira jokoan hor, ez? Ez dakit nola esan. Ja. Ez dakit, nik imaginatzen nuen hori, neoanarkismo moduko. Bai, ez? Osa, arauen kontra edo, bai, osa, autokudeaketa eta, bai, eskubide individualak, baina kolektibitatean zelan landu, osa, horrelako eredu berriak planteatzen dituen kontrakultura bat, baina... Ez dakit, nik ez dut uste ala ere disiplina egoteagatik demokraziarik... Osa, demokrazia egon daiteke disiplinaren baitan, Osa, ez dakit egongo ziren hemen ordezkatzeko sistemarik edo egongo zan...
alderdiak egongo ziren edo ez, baina agian ez da horren autoritarioa. Izan alda disiplinarioa, baina ez da autoritarioa. Izan daiteke oso demokratikoa eta oso ilustratua, baina krisia benetan ulertzen duena. Osa, gizarte bat oso ondo informatua eta oso ondo ulertzen duena edo hau, edo zuloragoaz, hartu ditzake erabaki disiplinario gogorrak. Ez? Bai. Ez dakit, Roman bezala erabakitzen zenean, momentu batean, emperadorrea bihurtzea, osa hori, diktadore, ematen zitzaion laurterako diktadura. Eka, txiko, ala, aldo bien. Eta gainera beti irten da ondo. Bai. Ez, hori interesgarria da. Bai, azkenan, masterplan bat baldin badago, eta goitik berako zerbait baldin badago, una edo autoritatearen bitartez jartzen duzu martzan, edo bestela daukazu sistema bat hori dana desplegatzeko super ondo josia dagoena, eta ez duena sortzen kristolako disidentziarik eta gatazkarik. Orduan, nik imaginatzen dut agian egongo dela horrelako sistema bat, en plan, udaletan, maila lokalean, auzoetan, agian politika guzti horiek martxan jartzeko pakearen bitartez, ez? Hori egongo litzateke oso garatuta. Eta agian kontua da, ez dakidala, nik zalantzan jartzen duena da, egongo basan beti gorako ibilbide hori egiteko aukerarik. Hori da, iguala gauza batzuetarako bakarrik, ez dakizu? Badago beste aukera bat, behar bada banaketa fisikoa da, eta dauden nolabaiteko domo batzuk autoritarioak, non gauza kontrolpean dauden, eta zuk ez pasaude ados honekin, joan zaitez kanpora, non dagoen desastre absoluto bat, edo, desastre relatibo bat, eta, sorte hon. Kaosaren jarraitzaileak, eta... Bai. Interesgarria. Bale, bagoazen eraldaketara, bai? Eraldaketa. 2050. Nola bizi nahi dugu kolektiboki gorputzan hitzen eta guztien zaintza bermatu dadin? Galdera honen arabera bizitza eta bizitzaren zentzua modu sakon batean birpentsatu egin da azken urteetan. Hainbat faktoren laguntzaz ekaitz perfektua sortu da eta ondorioz modernitate kapitalista heteropatriarkalaren leku aldatzea ekarri duen aldaketa sistemiko eta radikala eman da. Bizitza ulertzeko modu berri honetan, zaurgarritasuna bizitzari estuki loturiko zerbaita, ezin da ezabatu edo etxekotu. Zentruan kokatu eta modu kolektiboan kudeatu behar da. Hori horrela, individualismoan eta norbanakoaren ideian oinarritutako egitura sozialen ordez, kolektibotasunaren garrantzian oinarritutako egiturak areagotu eta zabaldu dira bizitzaren eremu guztietan. Nekazaritza eta elikadura, eraldaketa horien guztien erdigunean egonik, iraultza honen burua izan da nolabait, ez? Munduko hainbat eskualdeetan lurraren jabego pribatua desagertu da, nekazaritza lan eremu gaztea eta bizia izatera pasatu da, ekologiari loturiko ezagutza mailan aurrerapen handiak eman dira, ikuspuntu agroekologikoaren aldetik aurkikuntza esanguratsuak eman direlarik. Wow. Mundaial! Ja, baina ez da irreala ere, ez da? Gauza zentzuzkoak dira, printzipioz daudenak. Ez da, eszenari honek ez du planteatzen singularitatea asmatu dugu adimen artifizialean eta zizare zuloak unibersoan, ez? Da askoz... Eta ideala da, baina jaten baten diogu gure gizarteari honekin? Zaurgarritasuna bizitzari estuki loturiko zerbait da, onartzen da eta ez da ezabatu. Ezin da ezabatu, vulnerabilitatea ez da ezabatu. Orduan, behar bada arazoa ditugu, ez? Orain jaten badiogu, gure buruari jateko gaitasuna, uneko 3-5 artean kokatzen badugu, hemen hobetu dugu, akaso, eta 10-15, izango da, baina beste guztiak kanpotik ekarri barko genuke, nola egiten da. Eta adibidez nola elkartrukatzen dugu, edo nola ditugun behar horiek asetzeko gaitasuna eskuratzen dugu, ez baditugu hemen eskuratzeko gaitasunik. Ez, indergarria da zentzu horretan, ez? Baina, eta disidentziak ere nolakoak lirateke hemen? Claro, nik disidentzia men imaginatzen du, zaurgarritasunaren, hemen azkenean dagoena da banaketaren berplanteamentu bat, ezta? Disidentzia ditzateke esatea, jode, ez zaurgarri zara, baina zaurgarriagoa naiz, behar du gehiago, ez? Eta ez onartzea, banatzea... Ez que nik behar ditut 5 alkatxofa niretzat, ez? Ez dut banatu nahi. Zaurgarritasunak emango lizuken elabeteko eskubide gehiago, edo, ez? Hortik igual imaginatu dezakete... Eta ze antolaketa eredu, adibidez, nik imaginatzen dut, ez? Badagoela jende asko, ez? Nekazaritzan eta abeltzantzan, edo akaso abeltzantzan ere, egongo dira disidentziatako bat izan daiteke abeltzantzaren kontrakoa, eta pentsatzea
ez? Agian tentzino hori egongo da, bai, pilpilean, segurazki, ez? Behin azten zarela ja, enteropatriarkatua suntzitzen me bai, ez? Ez da gaia batzuk agertuko dira, eta kaso disidentzia sektore txiki bat, edo handiago bat, egongo da, abeltzantzaren kontra ere, baina bestelarea, abeltzantza izango da, bestera batekoa. Baina jende asko egongo diritzateke hor lanean, eta ez dakitzen nola eraldatuko liaken gure herriak adibidez, ez? Nun jasotzen den guztia eta hori nola produzitzen da, nola banatzen da, hori badaude, imaginatu ezagun, ez? Herri eta auzo guztietan dago sukale komunitarioak, jangela komunitarioak, etxera... Almazena, bai, ez? Minimerka Bilbao bolako bat, baina abadinoren tamainerako, adibidez. Obradoreak, distribuzio mekanismoak, nun badago garraio tresnak, ez? Garraio autobusa dauden bezala, janariak leku batetik bestera amateko mekanismoak, diseminatuan eta zabalgarritasunaren perspektiban, hor mendian galduan baserri batean dagoen bi pertsona zarroiei eman barreko zaio jaten, ez? Eta nola antolatzen da hori guztia, eta ze formekin, eta... Ez, edo behar bada esaten zai jane badute, irira jaitsi behar dutela. Esan nahi dut. Edo zer. Osa, esan nahi dut, zaurgarritasuna errekonozitzen duen gizarte, ez dakit, ilustratu batek, edo neo-ilustratu batek, ze punturaino permititu ditzake... Nik uste dut kudeatzen duela, zaurgarritasun hori, orduan onartzen du, eta egongo da moduren bat, pertsona hoien bizi baldintzak bermatzeko, osea, ez ditugu leku saldatuko, ez ditugu ekarriko herri zentrura, baina egongo da sistemaren bat, beraien gana heltzeko, eta, ez? Nik horrela ulertzen dut, osea, horretan oinarritutako sistema bat izango litzatekeela. Orduan, ez dakit, nik herriak bai imaginatzen ditut hori, erreproduktiboa eta produktiboa, ez, dana apur bat nahaztuta, agian itxusiagoak, bai, ez, gure gaur egungo perspektibatik, osea, dana agerian. Osea, politagoak. Bai, politagoak, baina zen, dana agerian, tripak kanpora, osea, dana ikusiko litzateke, ez litzateke gongo hor, patina bat como de limpieza, perfección. Bai, ez, baserritar batekin egoten zaren bezala, ikuste dezunean, bueno, katiuska zikin. Bai, zikin eta holan, bai, baina beste edertasun bat. Eta konversazioak, tabernako konversazioak hemen, nola lidateke? Zeri buruz hitz egiten egongo ginateke? Eskelei begira, egunero, en plan edo ez zema jende, ez gauza berri edo ze sormena sortzen ari den, zen, bueno, honek lana suposatzen du, baina aldi berean, ez? Igual aixia ere bestera batera antolatuta dago, edo ez dakit. Nik imaginatzen dut, futbol ligen inguruan konversazioak egon beharrean, egotea berri ekosistemari lotutako berri eta konversazio gehiago. Hori da, hori da, pilo bat egiten, ez? Entzun dut hasian lortu dutela, ez dakiz zer, baina azkenengo esperientzia txartu urten zen, nien esfiratzen lerro horretaz, ez dakiz zer, olako gauzak. Bai, guztiz, bai. Fabrikaren garaian, efizientzia bali mazan, ez, prozesu zentral bat ondo jutea, gero neoliberalismoa zan, dena egiten dugu egitura txikiagoak, eta dela subkontraten bidez, orduan sinkronizazioa da klabea, eta orain ja pasatzen gara simbiosiaren simbiosia garrantzia daukaran nun, incluso aliantza humano-animalak edo jarauei interespecie eta guzti hori erokeri olakoak, aurrekoan entzun nuen ere off topic total bat, baina zentral nuklear batzuetan kolatzen ari direla medusa txikiak, eta ura hozteko beharrezkoa da, eta gero hazi egiten dira barruan, eta arazo bat izaten ari direla. Baina borroka, ez dakit nintzen, baina borroka antinukleararen defentsan igual simbolo berri bat dauka. Marmoka. Marmoka, total. Lehen komentatu dugu, animaliekin harremana eta guzti hori, igual ez da horren beste abeltzantzarekin gatazka dagoenik, baizik eta ez, interespezien teoria edo ikuspuntu horretatik, igual bestelako harreman bat sortzen ari da pertsona eta gainontzeko animalien artean, edo, ez? Ez igual klabea da, zitz konkretu bat, bueltatzea, ez dakit, Aramaioko basoetara, badakigu hori izan zela, kaskada bat sortu zuena, eta orduan,
inguruko tabernetan komentatzen da, ikusi dela zitza lortzen dugula ugaltzea, ez? Edo lako... Bai. Bueno, rol joko hau amaituta lau estenatoki deitor dator lau etorkizun hauetatik pasa ondoren gustatzen zaigu jokalia amaitzea tarot tirada batekin eta zuen jakiteko botatzen ditugu hiru karta tarot berezi batekin, nahiko berezia, nahi kontatuko du pixka bat, eta oraina... iragana oraina eta etorkizuna, holako tirada bat, eta eztabaidatuko duguna da, aipatu ditugun erokeria guztietatik, lau estenatoki horietatik, zein ikusten dugun, zoriari esker, posiblea. Zer ikusten dugun, zer gertatuko den. Gertatuko den, hori da, horrein ingo eguna da, etorkizuna iragarri, justo deitorrek esaten duena ezin dela egin. Ziurrena dena da hori. Baina ezin bada egin zelan daki ezin dela egin, ezke paradoxikoa da, ez dator, ez dator zer. Hori da. Bale, honi dira, instant archetype, superfluxen tarot kartak dira, eta da, reinterpretazio bat, arkano nagusiena, gaur egungo ikono eta simboloekin. Orduan ingo dugu hiruko tirada, bai? Iragana oraina eta etorkizuna. Bale, iraganan agertu da merkatua. Orainean zelan zango genuke. Balore juizioa edo epaia. Eta etorkizunean akademia. Orduan iragana da merkatua. Gero orainean epai, balor... Zeran zango genuke? Balio, epaia, edo... Erabaki zer den, ez? Gehien balio duena, edo... Ez? Horeka hori... Azkeran da justizia. Justizia da, bai. Justizia, eta etorkizunean akademia. Oso guai. Bai. Oso guai. Osa, nahi egiten dugu hau. Prestatuta dago. Aurrekoan ere, gelitzen zaigun oso guai arraro. Igual beti daula, Vale, zergatik merkatua iragana? Zergatik uste duzu merkatua iraganan agertu zaigula? Bueno, es que edozein arkutan nondi gatoz merkatutik, ez? Claro. Gaur egun nondi gatza, ari gara 2050an egongo moduan, ez? Orduan, bagatoz horretatik. Orduan... Baina jarraikortasuna, merkatua iragana balima da, jarraikortasuna adibidez... Merkatu gehiago izango zen, ez? Bai, edo... Claro. Akademia merkatu gehiago da. Momentu honetan bai, imaginatzen dugun etorkizunean nik esango nuke zetz, tirada honetan nik ez nuke da interpretatuko, ez? Horren ez dakit ni, igual estrategia da anulatu behar ditugu etorkizun batzuk gero, total, itxiko gara bukarara eta orduan... Jarraikotasunean ez gaude. Ematen du ez, disiplina eragongo gineatekela hori da nire lehenengoko intuizioa, ez? Ikuste ditut hiru kartak bata besteren ostean, zer dut, juizio de valor, edo epaiketa hori, ez? Justizia, bat baloratu zer behar dugun, ez? Ikuspuntu tekniko edo neutro horretatik, ez? Osea, eskenean justizia izan marko eltzatek zerbait neutroa, edo, ez? Edo bentsate impartziala, ez? Impartziala, eta gero, ja, akademia dela gehiago, teknika, jakintza eta guzti horretan oinarrituta, ez? Autoritate bat, edo... Autoritate bat da, baina beste autoritate mota bat. Teknokratikoa, edo... Bai, orduan disiplinaren arkua ikusten dut hor, baina igual, buelta bat eman behar dio, porque batzutan eta nahiko... Aldrebesa da. Bai. Baina dos nago zurekin, jarraikortasunaena nik uste deskartatu beharko genukela, ze horre juizioak edo balantza horrek eteten du, merkatuaren joan triunfal hori. Kolapsoarena ez du ematen. Hori izatera nindoan. Ni disiplinarioarena ikusten dut, kolapsoarena ematen du ezetz, ematen du sensazio ematen dit interbenito genuela, ez? Tirada honetan agertzen da, nolabait esku hartu genuela, ez genion kolapsori guztiz desplegatzen utzi. Nik ikusten duena disiplina eta zeraren artean, eta eraldaketaren artean, ez da? Bietatik izan dezake. Bietatik izan dezake, baina niri intzuen bezala, igual, intuizioa joaten zait automatikoa, igual ikusten ari etzareten simboloen gati da, baina bai juten zait disiplina horrelako teknokratiko on, kakotxen artean. Claro, akademia ere bada nolabait autoritate bat, eta osasun...
menos malo, baina bada autoritate bat ere bai, ez? Hombre, hobe da, autoritate nolabait, ezagutzan oinarritzen den autoritate bat, superfizio hutsean edo, Bai. edo ez dakit, odolean oinarritzen den bat baino, Bai. ez da? Baina, claro. Eta, bueno, hor analogoa kartan agertzen den bezala dorreena litzateke, eta horrek, bueno, esaten du, ez? Monstro batzuk akatzen dituen zea bat, eta beste batzuk sortzen ditu aldi berean, baina, bueno, erabaki den bideo horretan disiplina hori da, ez? Gauza batzuei aplikatzen zaio nolabait zea bideo hori, eta beste batzuei ukatzen zaion bidea, erabakitzen bat. Ni ados egon naiteke disiplina... Bai, hemen gainera esaten du, ez? Akademia badala, bueno, bilatzen duela nolabait monstro batzuk hiltzea, baina beste batzuk sortzen ditu prozesuan. Claro. Doktrina, sistema... Bai, eta nik akademian lan egiten dut, eta horrela da. Horrela da, osea, ez da exagerazio bat, akademia hori guztia da. Baina bada ere laborategia, bada ere utopia, bada ere teoria, bada ere, bueno, analizia eta sintesia, orduan, bueno, Bai. Bueno, nik uste dut disiplina dela, ez? Disiplinaren onurak eta disiplinaren perversioak, ez? Bai, eta gaina disiplina bat, printzipioz, nola esan, ez da disiplina izango ditu bere militarrak, baina ez da indarrean oinarritzen da disiplina bat. Ez da indarrez martzan jarri. Apurka danok onartu indar mota asko daude, ez? Baina... Bai, edo violentzia, holan... Bueno. Eta nola interpretatzen duzu? Ez entzulea ez da ikusten ari, baina erdiko kartan balantza bat daukagu. Eta agertzen da balore juizioa edo, eta eteten ditu, bereizten ditu, merkatua eta akademia. Zelako alitzatekelako momentu bat? Zelan imaginatzen duzue? Asamblada mundial bat, esan ez hemen erabaki batzuk hartu behar dira. Hemen ez den du epaia dela autoritatearen erramintarik gustokoena. Orduan autoritateak edo merkatuak berak... Goitik etorri da. Bai, nire ikuste dut disiplina bakearen bitartez eta jarri baldin bada martxan, eta merkatuak edo aurreko orden horrek ere induelako hausnarketa hori eta behar bat ikusi duelako, bestela, ez? Bale, autorregulaziotik indar zaharren epai bat da, ez da indar berrien. Ez dago haustura bat. Baina igual, azkenean merkatua egitura bezala gure gizartetan batzuetan egonda leku konkretu batzuetan, eta ez zentroan. Igual, egia zaila litzatekela hola balitz, beraiek hori erabakitzea, baina ja, zentrutik ateratzea. Bai, atzera pauso bat litzateke, baina igual irabazteko posizioak. Orduan, ez dakiguratzeko zerbait. Baina, gure disiplina markoan, se supone horrek eragin positiboa daukala eta soluzionatzen, iristen dela soluzionatzea arazo asko. Bueno, gerta daiteken zerbait bada, bueno, gure nintzako disiplina, edozen kasutan dena. Disiplinaren agertoki honetan ere, hori agertzen da, ez? Bai, eta igual, egon alda eredu kooperatibo bat. Bai, bestera bateko, bai. Araututakoa, esan ez, bueno, hemen behar ditugu motanetako kooperatibak edo sektorenetako kooperatibak, eta horrela lan egiten dutenak edo, ez dakite, produktu haueko ez dituztenak, baina igual gero lanaren jabegoa edo, ez? Akaso izan daiteke eredu mixto bat, baina gidatuta beti ere parametro batzuetan eta... Hori da, masterplan bati egokituta. Bai. Bueno, nik uste adostasuna dagoela. Bai. Eta, bueno, horrekin bukatuko luke, bai, ez dakizuek, azken hitza botan ega ezue. Ez ni bai gustora geratu naiz, Bai, niri eszenario guztiak iruditu zaizkidala sinesgarriak, eta gero interesgarria iruditzen zela, zelan eszenario bakoitzen, mikroeszenario edo azpi eszenario oso diferenteak egon daitezke, oso norabide diferentetan bultza dezaketenak zera, ez? Neri etorri zaiana da, joku bihurtu behar dugula. Bai. Bueno, eskerrik asko, eta hurrengo saioan energiarekin, egongo gara. Energia falta.